Pikaza, urduri dago! Zer ez esatea? Urduri dago, baina aholku bat emango nizuke. Eta gaina bildurrak entzeko da, esan edet. Zutani fabrika beren forjautako gea. Total. Bai, Leioako Arte Ederretako fakultaten. Etorri honat erakutsi zure artea, ze han forjatu zien Euskal Herriko lotxagabe handienak. Ane Pikaza! Esker? Bueno, ebentxenago, barre librean. Deitu egin ziatenean, pentsatu nuen, toma, eta jarraian, ostia. Joder, Pikaza, zuk bizkomikoa ipurdiko zuloan zartuta daukazu. Baina ez, asalean, ez. Ze orainik argia sartzen da. Ipurtzuloko, txokorik ilunenean, hor. Egia da, beti ematen dizkiate sota paperak. Baina lana da, Eta nik ere hipoteka ordaindu behar dut. Eta nork ez du oporrekin ametxe egiten, Zuek ezagutzen duzue navaja suiza terminoa, ez? Badakizu ezarren kit kompletoa. Navaja, artasiak, destornilladorea, deskortzadorea, ezinbestekoa. Hori, denetari daukan katxarro hori, ez? Ni hori zen naiz. Navaja suiza bat. Pau roto y un descosido de toda la vida. Zertan lan egiten duan galdetzen diatenean? Ostia, que marrón. A ver, ni aktorea naiz. Baina ilustratzailea ere bai. Eta produkzioan lan egiten dut, eta banaketan, eta irakasle, eta hilobi klasek emoten, eta jende normalarentzat lanbideak ez diren lanbide guzti horiek egiten ditut, bai? Orduan, hainbeste lanbidekin imaginatzen dozuen, nire aurtengo aitorpen errenta, un fieston. Aurrekoan gertatu zitzaidan, PCR bat egitera joan nintzela, eta iristean, tipak esan zian, zein da zure lanbidea? Eta nik, aktorea. Eta bera, ez, hori ez da existitzen. Eta ni, ilustratzailea? Zer? Eta kulturkudeaketa. Ez. Eta ni, txika ez dakit. Eta bera, begira, pelukera jarriko izut. Bai? Total, hau ez doa inora. Eta ni, ja, pelukera. A ber, hau inora ez baldin badoa, jarri enterradorea, no zen jode? A ber, nik beti defendatuko dut, gauza ezberdin asko egitea maite duala. Baina navaja suiza bat izateak, bauzka bere arriskuak. Gertatu alda, adibidez, espero ez duzun lanetarako deitzea. Batean ez dakize zuzendarik deitzen dizu eta zu, ostia, papeloia emango dit. Baina, desio guzti hori hor jan egite duzu eta, bai? Kaixo, Bane, begira, gure hurrengo proiektua prestatzen ari gara, drama oso potente bat, joder! Tio, nire espezialitatea! Perfecto! Eta pentsatu dugu pertsona egokia izan zaitezkela kartela egiteko. Kartela? Benetan, kartela? Kartela aurpegian estampatuko izuena, gilipollas! Baina ez diozu hori esaten, ez. Navaja suiza honek bere orgulloa irensten du, telefono hartu, eta, primeran, noski, noizko behar duzu, eta konflikto hau nire habilidade guztiekin gertatzen da. Miresten duzun ilustratzaileen topaketan, aurkezle izateko deitzen dizute. Edo sari banaketa batean, gidoilari. Edo olentzeroren kabalgatan astoa igual du, bai? En fin, gero kuriosoa da, nola jendeak esaten dizun, jode, Pikaza, topera zaude, leku guztitan ikusten zaitut. Ez, toki guztitan ez. Emanaldi bat izan nuen Ermuan aurreko astean. Baina Facebookean jarri dut, Instagramean jarri dut, Storytan 4 aldiz, Twitterrean eta ia eroskiko fruteriako kartelean ere bai. A ber, benetan, bai, aktoreok pasatu egiten gara promozioarekin, baina ber, zer egingo diogu hilabetean emanaldi bakarra baldin badaukagu, Bueno, batzuk, ez? En fin. A ber, nire lagunek ez dute olakorik egiten, bai? Lanbide normalak dituzte, bai? A ber, imaginatzen duzue funtzionario bat
Gaur Durangon lanean. Gaur Durangon lanean. Gaur Durangon lanean. Hemen nagusiarekin bileran. Hemen Durangon. Coffee time. Ez. Ez. Baina navaja suita batek egiten duena partekatu egin behar du. Ze lanetik lana irtetzen da. Edo hori kontatu digute behintzat. Eta gure sare sozialak, gure kurrikulum vitaeak bihurtu dira. Ni, benetan, oso harro nago, navaja suiza bat izateaz. Denetari daukat. Artasiak, lima, navaja, destornilladorea, deskortzadorea, oporrak, soldata, finkoa. Ez hori ez daukat. Baina, seguru nago, oraindik ezagutzen ez ditudan habilidade pila bat dauzkadala. Beraz, navaja suiza honekin kontaktatu nahi duenak, badakizue non nagoen. Hey!